Foru Aldundiko Natura Ingurunearen zuzendaritzako ingurumen jasangarritasuneko eta natura ondareko zerbitzuek 2022ko ekainean egindako txostenaren arabera hau ondorioztatzen da. Aminoriako parke eolikoaren proiektua egitzeak eta martxan jartzeak ingurumenean izango duten eragina larria izango litzateke. Eta ezin da onartu arriskuan dauden hegaztien eta kiropteroen, Natura 2000 sareko espazioen arteko lotura ekologikoaren eta batasunaren edo lehentasunaren interesiko landaretza eta habitaten gainean. Natura 2000 sarearekin ekintzakabei, mugakidetasunagatik eta babestutako gune honen funtsezko elementuetan kontserbazio zera duen eraginagatik, proiektuak oso kalte larria egingo lireke funtsezko prozesuei eta kontserbazio bereziko eremu horren osotasuna. Eta, era berean, oso eragin larria izango luke Natura 2000 sarearen koherentzian eta osotasunean. AZZ-etako zentraleko eolikoaren proiektuari dagokionez, Aminoriako ordalaren jarraipena. Eragiten dituzten afekzioak termino berekoak dira biodibertsitatean, konektibitate ekologikoan, paisaia kalitatean eta landaredia autoktonoan, eta azken horretatik 2,4 kilometrora baina ez daude kordal berean. Era berean eta ingurumenen inpaktuari buruzko adierazpen positiboa izan arren, foru zerbitzuek zalantzan jarri dute ingurumenen inpaktuaren azterlana, eta onartu dute inpaktu hori oso larria izan daitekeela. Horregatik guztiagatik, Arabako Batzar Nagusiei eskatzen diegu, organo eskudunen ingurumen txosten teknikoa kontuan hartuta, AZZ Aminoreko zentral eolikoak eta fotovoltaikoak hartuko lukeen naturgunea defenda dezatela. Azpiegitura hori eginez gero, kalteak atzera ezinak izango lirateke. Defentsa horretan, Eusko Jaurlaritzako industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun saileko natura, ondare eta klima aldaketa zuzendaritzari eskatu nahi diogu proiektu horren ingurumen inpaktuaren adierazpenari buruzko balorazio negatiboa egin dezala. Halaber, erakunde honek Eusko Jaurlaritzako industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun saileko natura, ondare eta klima aldaketa zuzendaritzari eskatu behar dio AZZ-etako zentral eolikoaren prozesua geldiaraz dezala. Izan ere, nahiz eta izapideitzei fase aurreratuagoan egon, foru txostenei erantzun behar die. Arabako Mendiak Aske elkarteak defendatzen duen jarrera eta naturguneak babestea, erumu horietan dagoen biodibertsitatea eta ekosistema prozesuak babestea. Izan ere, horiei esker, oreka natural egon daiteke bizitzak aurrera egin dezan. Faktore horiek suntsituz gero, gure lurraldean irautearen bideragarritasuna larriki hondatuko litzateke. Eusko Jaurlaritzak Arabako mendialdean energia biltzeko zentrala jartzeko erabakia hartu du, Aizaindar enpresaren bidez. Enpresa horrek Iberdrolarekin batera parte hartzen du. Aukerak eta horrek azpiegitura horiek ingurumen eremu sentikorrenetan jartzeari uko egiten dion legezko eta politikazko adostasuna dinamitatzen du. Berezko zuntzipenaren kontura etekin partikularrik handiena ateratzeko interesa duten enpresa boterikak asetzea herriaren erabakien eta interesen aurkakoa da. Proiektu horiek gure lurraldean sartzen ari diren guztiak geldiarazteko borrokan jarraituko du.